Arratsaldeon. Ondo, kaixo. Zu izango zea Sara, ezta? Bai. Ni Mikel. Aizu Sara, orain arte ikusi doan kirola zailena eta gogorrana hauxe da. Igeriketa sinkronizatua. Artistikoa nahasketa bat, igeriketa. Baita ere gimnasia. Dantzar egiten da. Dantza baita, baina batez ere baita antzerki pixkat, ez? Musikarekin zeo zer espresatu da. Zerbait espreso, zaila den hau. Espainira jo mardun taldea. Bai. Eurra ematen ari zara, Sara, ikusten dut, makillakin eta dena, kan. Ritmo markatzeko. Probatu dezake? Bai. Entrenatzaile berria. Broma zela. Aizu etorriko atzaten erekin. Venga, kuadrilla, etorri. Enteatu naiz Espainiko txapelketara jo marduzuela, ezta? Noiz. Jungo gea, ostiraren abituko gea. Eta nervioz altzaudete. Bai, asko. Astean zenbat egunetan entrenatzen duzue? Egunero igandez. Da bordu egunero. Zenbat urte dituzue? 13. 15? Eta horretzen denak eginak 13 eta 15. Eta gogorra alda. Oso gogorra da. Hemen Euskadiko txapelketa izaten da? Bai. Zuek parte hartu duzue? Bai. Eta zer moduz moldatu izate? Bai. Ondo oso ondo zer da? Hirugarren geratu gea. Zenbat ziren, 3? 4? Sei bat edo. Bueno, ez dago, izkiz. Zein da zuentzat egin behar duzen gauza zailena? Arnasa, hotzak, eta gero horretaz aparte, pentsatu behar dezunean zer egin behar dezu. Osa, pentsatu behar dezu, bale, giratu behar dit erdia, irura orden, bapatean gora, behera, horrela, demora guztian. Bueno, nik dakat gogua pixka bat uretan sartzeko. Igual zer naiz, eldu xamarra ni egiteko orain artistik hori. Odun laguntzen du tripita pixka bat izatea flotatzeko. Zen du igual. Bai. Dena launtzeu. Vale, zuet denetatik zein da gehienak aguantatzen duna, venga. Zenbat denbora aguantatzen duzu, Malen? Minutu bat, terdi erla. Eta zer egiten duzu? Kantatu, abestu, dantzatu. Bueno, bani ustut pres nagoela, lehenengo aldia izango da. Ni pixkat beldurtuta nago, baino, venga, aurrera, neska, goazen nerekin. Bueno, Leire, zuza veterana, ni baino altua gainera. Bueno, eta nahi dut basea do pixkat erakustera, bale? A ber, kontuz buru handia dakat, nola jartzen dau? Eta koperan jarri. Ostras, hau da komen basau al vacío. Oso guapongo naiz. Eta pintza jarri mertea. Hau nola jartzen da? Artola, eta suduruen jarri. Eta bain hitz egiteko? Kuñau! Bueno, itxoin, pixka bat. Vale, beldur pixka bat ematen dit. Egin salto zune bazu, eta ni zuratzetik. A ber, base bat, nola egingo genuke? Gola jartzeko adibidez. Ireki hankak, eta bat, zentzu batean itzezu. Besoak edo hankak? Ez hankak. Hankak, bale. Bat alde batea eta beste bestea. Bai, hola. Oai, adibidez, estia espalda. Bola, jarri baztean. Bangitu kire zote, horrela. Bai, eta bai, kendu makito bat. Hankak jarri. Ez da iziliste. Hori osto zaila du. Bai, estia espalda jarri. Eta beste hankaki, altza. Gorak altza. Oso gire zankena, oain buruz bera jarriko gea. Buruz bera, ber nola da Leire. Oso gitxu pau. Oso gi? Gustatzen zait besoak. Besoa mugitzera. Bite irua, Iru. Eta hori bilak. Lau. Eskerrak bagito gitu da, uste du Leire, ja pres nagoela. Talde sok egin dituko? Posible da? Posible da. Venga, bagoazen Leire. Pres, neskas, tema musika!